gutxik ez dago plaza, ez? Osa, Euskal Herrian badago impulso bat edo pulsio bat, ez? Berdinzalea, nolabait. Garaiko krisi honi eta krisi honen ondorioei erantzun nahi diena, nolabait. Planteatuz, Euskal Herrian posible dela eraikitza beste zerbait, justuagoa, berdinzaleagoa eta bat. Beraz, hori badago. Garai berri hauetara egokitzeko, igual behar zen transizio oso bat. Kolektiboki eta baita gutako bakoitza modu individual. Orduan, plaza gutxak izan nahi duena da, espazio horizontal bat, ezkerreko independentismoari eskaintzen zaiona, herrigintzaz hausnartzeko. Logo eta kolektibo eta estrategikoa lantzeko, herrigintzari dagokionez. Hori da plaza gutxa. Abia puntua jarri genuen iaz, eta bueno, azkenengo hilabetetan, ariketa ezberdina jarri ditugu plaza gutxo horretan, ikuste dugu hor badagoela komunitate zabal bat, herrigintzan ari dena, espresio oso ezberdinetan eta leku oso ezberdinetan, eta bere erara ari dena egitasmo independentista ezkerrekoa berdinzalea eraikitzen eta elikatzen. Falta dena igual da komunitate hori saretzea. Ez? Eta horban, horretarako sortu behar dira espazioak eta hau da horietako bat. Iazko plaza gutxategiaren identifikatzen genituena erronka bat. Ez? Bat hezkuntzarena eta beste euskararena, euskalgintzarena urte osoko prozesuak egin dira eta aurtengo plaza gutxategiaren nolabaia depositatzen dira emaitza bat. Eta gero bestalde, ibili gara pixkat hausnartzen tokiko herrigintzan inguruan. Nola komunitate lokaletatik edo eskala lokaletik herrigintza auspotu. Eta aurtengo plaza gutxa tailerrean laugarren hanka bat edo jarriko genuke eta da ekologismoaren inguruko gogoeta bat abiatu nahi dugu plaza gutxa honetan. Nik uste dut gauza asko jartzen dituela gerian, baina beste jartzen duena dela kudeaketa eredu bat, baina hori baino gehiago instituzioegintza eta politika ulertzeko modu bat. Agortuta dagoena nabarmen. Plaza gutxa ontara, tailer ontara, daramatzagun lau ariketetan, euskalgintzan, eskuntzarenean, ekologismoarenean eta baita tokiko herrigintzari lotutako hortan, feminismo intersekzionalak ematen dituen baliabide analitiko eta politiko horiek oso presente daude. Ze ekarpen egin dezakegun ezker independentismotik momentu enten. Hortaz hitz egin, gauza zehatzetaz, konkretuetaz eta garaiko erronka herri erronketaz eta erronka sozialetaz. Hori da aurkituko duena eta orduan irekia dago jende guzti horri.